Induzten ari garen eliza, sartu egiten da proiektu handi batean, Laudio ingururentzako, ditzen dena Estudio, Consolidación y Socialización de las Iglesias de Santa María del Yermo, finantzatu egiten duena Laudioko udalak eta Eusko Jaurlaritzak, eta da 3. urtea, induzketak gauzatzen ari direna, eta kokatzen ari garen unea izango zen, 3. induzketaren unea edo. Hirugarren urte honetan topatu dugula elizaren kronologia, hau da, ez dagoela eliza kronologikoki aurrera junden inean, 3 eliz topatu ditugu, eta 3. urte honetan saiatzen ari gara 2. eliza, 3. bukaeran eraiki zen eliz horren arrastoak jarraitu topatzen edo. Hain zuzen ere, justo horrek urtearen amaieran, induzketaren amaieran, topatu genitun bai 2. eliza horren horma eta eskailerak. Eta horren bestez, ari gara bai hori topetan, eta saiatzen ari gara hegoaldeko nabe hau induzten. Aipatzea, hain zuzen ere, gaudela mendi ez punta batean, baina nahiko mendi inguru batean. Eta Euskal Herri inguruan ohikoa da ermita txikitsuak izatea eta ez olango eliz handiak. Eta galdera hori erantzuna emateko edo induzketak gauzatu ditugu. Eta dugun hipotesia da, hain zuzen ere, santutegi hau Marianoa den inean, hau da, Mariaren agerpen bat dagoen inean, horrek nolabait erakarri zuela bai kultua, bai familia, kapitala eta azken finean sortzea eliza hau. Orain gaude 2017ko induzketaren atalean edo, dala 2018ko induzketaren mendebalderuntz dagoen eremua, da aipatzea, denbora dela eta erdibitu genula espazioa, bitan, eta horrek urtearen amaierako egunetan edo, agertu zitzaigun nahiko garrantzitsuak diren bi elementu edo. Edo ahalbidetu zitzaigun identifikazio zehatza egitea edo. Aipatzea, hauek izango zirela 2. eraikinaren, hau da, gure ikusten dugun elizaren aurreko elizaren sarreraren eskailerak. Justo, hori, azkenengo egunetan agertutakoak, eta honek ahalbidetu zitzaigun horma hau identifikatzea aurreko eliz horren horma moduan. Somos los actores que interpretamos las visitas teatralizadas aquí a Santa María del Yermo. Es una visita teatralizada en la que contamos toda la historia de este espacio, de este santuario, que es una historia riquísima, aparte de un ámbito espectacular, tanto en paisaje como en arquitectura, como en todo, como en arqueología, y lo contamos de una manera, como podéis ver por el aspecto que llevo, muy divertida, para público familiar, intentando demostrar que también con risa se puede contar la historia. Entonces la gente pasa 1 hora y media muy divertida, pero todos los datos que damos son auténticos. Siempre comentamos que la gente a veces lo más increíble le parece que es lo que te has inventado y precisamente eso es lo real.